feminista y otro machista. Feminista, machista. Oye, perdona que te diga. Claro, luego cada vez que va pasando no puedes repetirlo la misma esto que ha dicho el otro. Sí. Y uno llegó a decir el último, ya casi. Una mujer cuando reivindica sus derechos y los pone por encima del hombre, no sé qué, no sé cuál. Sí, feminista o machista. Ya me iba así. Bueno, es que yo no sé, baina me pongo a explicar y, o sea, no sabes nada, baina argi daukezu feminismoa dijola gizonezko norka. Eta jarten naiz minazartzen, esaten nahi naizelako, ikasten nahi naizela horren ingurun, eta nahi zudala pixka eta azaldu, y me mandas por ahí. Baina gero dago atzerapen badator gai puntual batzen aurka, eta hau da, horietako bat argi. Zeinetan ez dan nahi, nisikera entzun, gaien ingurun dakin jendearen agotxe, ez? Eta beraiek ez daute serio hartzen, y si te toman a cachondeo de, bilera bat, no sé qué, pildurra, pero bueno, pero ¿qué dices? Bai. Zuk igual ez duzu sentitzen, baina nik bai. Eta hori da zutena serio hartzen, eta azkenen zuri baita mugatzen zute pila bat, horre. Sartzen gara pixka kontra esanetan, ez? Mugatzen gaituzte eta gure ideia horiek azaldu nahi ditugunen, baztertzen dute guztiz eta ematen dute guztiz normaltzat, violentzia hori ez dabe existiten, ez? Que estamos piradas, que a ber nondik aigan ateratzen hori, violentzia hori ez da hola. Eta gero, en cambio, behaiek dira kontura, osea, inkonstienteki egiten dituztenak ekintza batzuk, zeinetan argi geratzen den behaiek ere badakitela, osea, beraiek ere zituak izan dira gizarte honetan, eta badakitela hori hor da hola. Ikisten denen momentua bere etxeak ajuteko eta zuzure etxeak jumardezula, gaua bada, beti galdetuko dizue, nahi zu laguntza? Bildur hori ez badago zeratik lagundu behar diazun. Ez baldin bada violentziak existitzen, ez baldin bada zertan bildurrik izan behar, zu bezalako bat etorri eta nahi ez eriteko, zeratik lagundu behar diazun. Bildur hori identifikatzen dute, orduan identifikatzen badute ez dakitzatik gero izkutatu nahi dute. Komeni zaielako, ez? Batzuen estrategia izan dela eta horre sortu doula besteen inkonstientzia izatea. Hori da. Bale, gau ez da hori. Fisikoa bihurtzen daren. Eta egunez simbolikoa sobre todo, hori beti, baina, bueno, gehien bat eta zaki, implizituki gehien bat egunen ematen izkizuten mezu eta guzti hori, eta hori, gauen bat. Gauen da maz eskara, Bai, zuzenan, ja, en plan. Behin konturatu beharra violentzia hori ematen dela, ez? Ze kaso puntualetan nabaritzen duen, eta batez ere gau giro horretan, zeinetan bildurra daukeun gehiago, ez? Zure gurasok, etxetik atea bertzen duen esatea, kontuz ibili edo etorri norbaitekin, o... Kontuz esaten badizute, eta egora baten, zerbait gertatzen bazaizu, gertatu da azkenen ematen do izan dela, ez zehalako kontuz ibili, o ez zehalako behar bezala ibili. Mi hermano siempre llega tarde, bien que nunca le dices nada, ¿eh? A tu hermano nadie le va a hacer un bombo si se queda durmiendo por ahí. Ah, era eso. Las niñas bajo llave, no vaya a ser que las preñen. Sois todos unos machistas. A ver, ¿qué culpa voy a tener yo de ir a casa sola? Aldatu behar deguna da kanpoko, ez? Osea, ez guk iten den, nagoitzen barko gainateke aske, iteko nahi den guztia, eta momentu oro, behaiek iten duten bezala. Taberna batetan zaudenen eta komunea jun behar dezunen, denak horreotea itxita eta zu pasau behar izatea, eta baina nola gaizki sentitzen zean, burua pixkaz berak jaitxi eta pasatzen plan... Y ya se sienten ya los machitos, ya es como, toma esa, mira cómo le hemos dejado a esta, que ya solo con mirarle ya le hemos dejado como... Repaso total de arriba a abajo, y si gustas un poco, komunetik ateratzen zenen, igual alguna cosilla para que te sientas bien, según ellos. Que te pueden estar metiendo en miedo, que para qué, ¿vale? Psicoathletic Hijos, y yo estoy acojonada porque viene alguien detrás por el hecho de que soy mujer, porque sé que si soy un tío, pues el tío que viene detrás no va a venir a perseguirme para lo que sea. O sea, gauza da dauzkun beldur batzuk emakumezitatik, ja. Eta emakumitateagatik atzetik datorkigun pertsona baldin bada gizona, ordun da bildurra sortzen zaigunen. Emakume baldin bada, a mí me da exactamente igual. Vamos. Por favor, no tengo más ¡Por favor! ¡Tú! ¡Déjala en paz!
garrantzitsua dela esatea ez, beraien nola beldur hori bizi ez duten, eta ez dakiten beldur hori bizitzea zer da, ez gara konturatzen guk bai jasan dezakegula pertsona bat atzetik etortzea, bildur oso handi bat zela. Izan ditugu Mila. horako gauza asko. Eta nik uste dut, vamos, denak. Eta biziko dituz. Ausartuko nintzaki esaten, ateatzen gehan gau bakoitzeko, bat gutxienez bizi deula. Hau gertatzen zai, baino, normala denez, zer ingo zaio, sola da, baino barrun daukezu, zehoze, ez dakit ze, o burun, o ez dakit da, o tripan bai, uste tripan dala, zer da, kriston korakioa, que rabia, ezin da izan. Denontzate normala dan zehozerek, niri horren beste minitea ez, o horren beste sufritzea, jendekai normaltzat hartzen duen gauzatekin. Horren hartzen bada hola zehoze, normalizatu baldin bada izan dela normalizatu nahi izan dutelako eta hola jasoarazi nahi izan digutelako. Osea, gero ez da gehiago afektatzen dizula edo... Osea, ez dela berdinean jakin gabe, zer jakin gabe ipurde ikutzea igual norbait gau batean, edo ja zehoze jakinda eta jakinda hori benetan dela indarkeria sexista bat eta benetan, osea, humilatzen nahi zaituztela momentu hortan, osea, ez da berdin, ez duzu berdin jasotzen. Edo hori, igual molestia hori Beti daukezu. bizitzen dezunen beti daukezu ez, beti kontuatzen zea ez dela zuretzako bat ere komodoa, baina bueno, igual behin zaudela pixka sartuta kontu horretan eta jadakizunen ondo identifikatzen gauza bakoitzatzen, como que te cabreas más, ze benetan nahi bizitzen violentzia bezala. Ez eta horiten, beldurra dakatelako, jendez esango don. Zure ideiak edo zure... Osea, zu dauzketzun arma guazen esatea erabiltza, beraiek baita erabiltzen dute nahi duzena, pues gu baita. Osea... Haiek horren erabiltzen aurka. dituzten estrategiko armako diala, zu zapaltzeko, zu milatzeko, zu hori, zu zureekin, tente jarraitzea eta hola gelditzea. Guk edo, bueno, nik uste saio barko gaineakela denak iten, pues hori. Me dicen A, pues yo también te puedo decir lo que me dé la gana, igual que tú me lo has dicho. Zutenez inoiz olako erantzun bat Gehatzen izan, dira, ez daudelako ituta da, azkenen. Gehatzen dira, como, deskolokau, ze iten dute gauza bat, eta espero dute zea bat, erantzun bat, eta nola beraien marko hortatik ez daun, ja gelditzen dira psikoloka, no haintze, Normalen ez dien egoera horiek ematen, eta normalen ez dien inork aurre egiten, pues... Baina ni uste, hori iteko kapaza behan ez, berez, jende, berez bildur hori ez daukagula, ja. Osea, bauzkeula tresnak erantzuteko da, badakigula, eta bizi izan deunez, ja erantzun hori emateko gaian ez, ez daukela bildur, etortzea da, bakizu zer esango jozun, da gaina, ez dakit, daukezun sentsazioa oso hona da. Ze bakizulako pentsatzen dezuna zergatik da, zergatik egiten ari zean hori, eta gaina lortzen dezuna jutea o... Control size, o sea, que se están riendo de ti a la cara, que se están pasando, o sea, ponles un límite. O sea, hostia, es verdad, Ordun vea que se ha tenido un doco y lo que no le pasaba a ninguna, de repente le pasa a medio pueblo. Y el otro medio pueblo se está enterando. Ordun es como, o sea, hace de verdad ya es. Behintzat ematen dizu, pues hori esaten, joder, behintzat ez nahiz bakarra eta bueno, pues si somos 10 las que apoyamos esto y las que vamos a erakutsi pixkat zertan dijon dena eta hola, pues bueno. Gure artean, tabernatan ematen dian egoera horietan, baldin gaude bata bestea laguntzeko, igual ez duzu sentitzen, Ni horren oso segura. horren besteko min hori ez. Askotan jendek, osea, ez zaitu apoiatzen, osea, egiten dizu oso zaila hau eramatea aurrea. Osea, jendek ez do laguntzen aurrea eramatea. Eta orduan gauzako aurrea eramatea eta benetan adieraztea ez du nola pentsatzen ez du oso zaila da. Ze da 210 aurka. Olako gunek behar diala, ez itxura iteko baizik eta zu zean zure lekua izateko, zu benetan zean bezala azaltzeko, bakizula beste ondoko ulertzen zaituztela eta horrek izugarrizko hori indarra eta Konfiantza zuan ematen dizula. benetako sentsazio on bat ematen dizu.